Gaurko musika zuzenean telebista saioan Artz taldea ezagutuko dugu. 10 urteko bidean argitaratzen duten laugarren diskoa da honakoa, Pilula bi. Taldeaz gehiago jakiteko, Entsegu lokalean batu gara beraiekin. Gaur, gurean, Artz. Artz taldea sortu zen 2016 urtean, bikote moduan. Geroxeago pixkate soinua potoltzearren baxu jole bat sartu zen. Eta gaur egun arte, gaur egun lau gea, Jorge bateria, Sidi baxu jolea eta bigarren gitarra metal ez zituna hemen egon arazo tekniko bateatikan. Eta ni gitarra eta hotxa bainat. Maketa 2016an atea gendun, lau kanto motxekin. Lehenengo lan luzea 2017an, urrengo diska 2019an, eta azken lana Pilula bidena, aurten eta 2025an, ja laukote formatuan. Artz taldea rock musika koordenadetan dator. Eragin eta referentzi handana dituzte, baina azken finean rock kantuak dira. Beti esaten dugu ez gehala oso etiketa zaleak, baina uste rock edo munduan murgiltze gehala. Azken diska honekin bai antzematen diala influentzia desberdinak edo ditula diskoak, ze azkenian bakoitzak gauza desberdinak eta entzuten ditugu, da azkenian antzematen da influentzia horiek baditula. Baina bai, rock espektroan edo esango dugu. Egia ez dakit oso estilo ezberdinak aritzen ditugula danok, eta nik behintzaten naiz oso ez dakitetik edo abizen zalea, ez dakit. Rock ingurun ez dakit hor murgiltzen dela, baina ez nuke jakingo bestera batea definitzen. Bai, hori da. Hasiera baten planteatu genituen pare bat abesti estiloa finkatzeko edo, baina abestik atera dela, gorputzak edo eskatzen ziguna junginan ateratzen. Eta hori, estilo aldaketaren bat edo nabarituko da abesti baten eta bestean arten, eta biadurak ere aldatzen dira hor. Intentsitate hori aldatzea ez zegoen gure, bazegoen gure esku, baina ez genuen nahita edo planteatu, ez da ere. Atea zan eta hola izan da. Bai, nik uste oinarria, hartzen oinarria hori izan dela beti, rocka eta musika gordintasun hortatik kantatzea antzematen da, nire ustez behintzat antzematen da progresio bat egon dela bai teknikan eta bai soinuan da, esatizut azkenian, batez ere antzeman da 3 kide izatetik 4 kide izatera gehiago jantzi dela proiektua eta aberatsago indula. Kantuek badute iluntasun ukitu bat. Letrak baldintzatzen dute azken emaitza, eta musikan nabari da hori. Beti, ni behintzat pertsonalki letrak beti atzitute iluntasunetikan, da uste bada kaula sortze prozesutan asko badaka ilunetik sortziana. Zaki, niri eramaten nago hori, iluntasunera, eta uste naizta letra ilunetatik abiatu, uste dut, hori, lehen esaten nuna, pixkat besteen aportazioekin eman diogula beste perspektiba dut baita. Ez dakit argiagoa esan, baina bai gordinagoa igual, ez dakit. Egia da igual hasieran bai, ez dakit ez, beinaten letratatik hola abiatzen ginela, eta lehenengo diska hori, ez dakit, prozesua, grabatze prozesua bera, beste era bateko izan zen, eta urtengoa bai izan dela behintzat nik uste, bai metalen sarrerarekin, sidirekin batera, pixkat labon artean, ez dakit, egindako prozesu divertigarri bat, eta beste era batera enfokautakoa. Jorgek esan duen bezala, prozesua ez zegoen definituta, baina bai ikusten genuela bakoitzak ekartzen zuela proposamen bat, nahiz eta parte txiki bat izan melodia batena edo ritmo edo letra batena, eta hortikan oinarritzen ginen.
Jorgek eta biok beste proiektu batzuk izan ditugu elkarrekin eta horrek lagundu digu asko base ritmiko hori eroso sortzeko edo elkarrekin era jarrai baten edo ibiltzeko. Pilula 2 diskoa lan monografikoa da. Minaren inguruan doa 7 kantuak. Abesti bakoitzean min ezberdin bat abiapuntu hartuta. Sortze prozesuan bai komentatu genula zerbait narratiboa gustatuko litzaigukela egitea. Konposizio eta garaian bai izan dela nik uste diskorik kolaboratiboena edo, oso bastante irekia iristen zian abestiak lokalera eta gero bakoitzaren aportazioak janzten jote ziren kantuak, baina letren eta inguruan bai izan dela, bai dagoela intentzionalidade bat, dana minaren inguruan izatea, hasieratik bukaeraraino. Gaina beti gustatzen zaigu kontraste hori sartzea, igual ritmo pixkat dantzagarriagoak edo eta letra oso iluna izatea. Eta ez dakit, disko honek dakan historia da minari dagoela eskainia. Dia 7 kantu minari eskainiak danak gaixotasun baten ondorioz, eta orduan dia minak ematen dizkizun mina dazkan erpin guztietatik hausnartze bat edo. Orduan kantu bakoitzak ite dio min desberdinei erreferentzia. Bai min espirituala, min fisikoa, min psikologikoa, eta hortan datza pixkat. Nik esango nuke parera jundiala, De hecho, zati asko izan dira letratik hasitakok, eta gero beste asko hasi zian, ritmo bat atatzen genula, gero riff bat atatzen zola bestek, eta beinatek letra idatzi horren baitan, así que, bueno, ez dago definituta nola izan den, baizik eta izan dela, fundala sortzen ahal izan dugun moduan. Bai, esan dizudan bezala, abiapuntu gordina da izaten da beti. Ni nire letretan behintzat beti eukitzen den jolera hori bai gordintasunera eta bai iluntasunera eramaten da hori. Baina nik uste buelta oso ona ematen diola taldeak orokorrean eman dituen aportazioekin edo beste xarma bat eman diola bai letren, inkluso letren zentzuari baita esango nuke. Bai, letrak danak inspiratzen dute min momentu bat edo guk bizitzen ditugun edo norbaitek bizi izan dituen momentu gogorrak eta diskaren titulua Pilula 2 horrek daukena da simulatzen dola nola sendatzeko behar ditugun medikamentuk edo gauzak sortzea edo abestiak kasu honetan baita. Nik uste dut letrak beti esan berri zula zehose, bai barnetik eta bai ez dela apaingarri huts bat. Eta oso garrantzitsua iruditzen zaidana baita da letra horiek konpartitzea, bai lokalean edo bai komentatzea nondikan azkenean disko hau diskonek badaka kontzeptu bat atzetikan, minana, pilulena, minaren erpin guzti horiena, hori azaltzea taldekidei baita nik uste asko aberazten dula, bai sortze prozesua eta bai rifa bat sartzerako momentuan edo bajo linea bat sartzerakoan edo ritmo jakin bat sartzerakoan hortikan tiratzea eta bakoitzak eukitzea izatea kostiente zertaz dijoan diskoaren aria nik uste oso garrantzitsua dela. Eta horrek bai jantzten duela, antzematen dela jantzi duela. Bueno, diskoan, esan duen bezala, diskoan abestiak dia minaren inguruan, da azkeneko kanta Jokin Zeberi hori eskainia. Aurten egiten diala 20 urte bere buruaz beste eintzula eintzun gazte ondarri bitar bat, klasean jasatzen jasarpenagatik. Eta
nahi genion eskaini abesti hori bai Jokini eta bai bullyinga jasaten duten gazte horiei eta errealitate hori pixkat bisibilizatu baita. Kantu berrietan taldearen intentsitateak gora egin du. Metalioren gitarrak du horren ardura. 3ko izatetik 4ko izatera bidean emaitza indartuz. Bai, hasiera batean igual joeragatik edo 3kote moduan mantentzen ginen, baino bai Jorgek eta bai Sidi bota ziaten proposamena bigarren gitarra bat sartzeko metalio bigarren gitarra moduan sartzeko, eta nik uste asko antzematen dela oraingo abestietan, asko janzten dulako. Eta gaur da eguna nik uste, jotzen deula, 3 jotzen baldin badeu, somatzen deula bigarren gitarraren babesa edo. Bai, abestiak sortzen hasi ginean, abesti batzuk 3 artean hasi genitun, eta metal hasi zanen gurekin, zuzenekorik ez genuen eman oraindik, hasi abesti danak moldau genitun 4 pertsonantzako. 2 gitarrantzako, gitarra ritmiko bat, bestea atmosferak eta solok sartzen zitunak, eta gure base ritmikoa, bajoa eta bateriarena. Eta zuzenekotan nabaritzen da hori, asko nabaritzen da. Hola, beinatentzako ere gitarra jotzea eta bestea zaila izan daitekela batzutan, baino metalen aportazioarekin gaina ahotsari laguntzen dio, melodia jarraitzen eta hori argi gehiago ematen diola asuntuari. Disko iluna izan arren, diseinu koloretsuan dator pilula bilana. Lehen aldiz, taldeko kide ez den artista baten esku utzi dute artelana. Emaitza zoragarriaz. Bai, portada oinarritu da Mikel Bidan ilustratzailean eskutik, nik taldeari bota nion saretan ikusitako ilustrazio bat, eta gustatu zitzaigun, da pixkat hortik tiraka eskatu genion unibertsio bat edo sortzeko pertsonai batekin, pertsonai horren inguruan, eta Mikeli komentatu nizkion diskoaren nondinorakoak edo kontzeptua zeintzan, da egin zigun ilustrazioa, da egia esan asko konbentzitu zigun. Ez dakit, nazmena igual adierazten du, gauz desberdinak ezagutzen ez dugunak, norberarenak, eta uste oso adierazgarri, oso adierazlea dela, abestien adierazle dela ilustrazioa. Pilula 2 diskoa Zarautzen grabatu dute, Azkue estudioetan. Inigo Azkue bera aritu darrek botoia zapaltzen. Teknikaria parte izateaz gain, taldekideen lagun ere badena. Lehen esan duen modun, garrantzitsua dela baita lagun arteko edo etxeko sensazio hori eukitzea, eta Azkuekin argi eta garbi hola sentitzen dugu baita. Oindala pilo bat beste banda batekin barrakoakin grabatu zigun baita, eta beti sentiarazi daitu baita etxeko, oso grabaketa gaina txukuna uste du lortu dola beak, eta... Metalek bota zigun proposamena, eta zerun asko eztabaiatu argi eduki genuen, Jorgek esaten duna, etxekotasun hori oso ondo transmititzen zulako, eta aurrea jarraitu genuen. Zatika egin genuen, banaka joan ginen grabatzen, baina banaka egin genuen egun bat hartu, eta badibidez bateriai dedikau, beste egun bat hartu bajoari, beste egun bat gitarra batentzako, beste eguna beste gitarrantzako, eta azkenik ahotsak. Eta gero Azkuekin zuen bere magia, dana forma eman eta soinu polita teatzeko. Amplia ez dut gogoratzen, baina pedalak eta bajoan nireak erabili nituen, gehiena, Azkuek baten bat utzi zin berea baita ere, eta metal Azkue eta nire artean lortu genuen soinua modifikatzea,
txukun jarri eta grabaketarako prest uztea. Bai, nire kasun bai nire baterikin izan zala, baina hor bereziki igual eskertzekoa baita lagunak dian Jose Mari eta Hidalgo egon ziala hor laguntzen, eta Hidalgo batez bateriakin hasiera-hasieratikan bai afinazioakin, bere kaja ezberdinak probatzeko utzita, azkenen bere kaja batekin, supra batekin grabatu genduen, da benetan eskertzekoa hor hasiera-hasieratikan estudioan eduki genuen haien laguntza hori. Gero ere, azpimarratzea gustatuko litzateke metalekin duen lana bigarrengo gitarrakin estudioan grabatzerako orduan, gitarra lineak oso berri oso interesgarriak atea zituen. Azkenian politia izan zen baita prozesu hori nola ez errez eukitzea edo zati bat ia biluztuta eukitzea, nola beak buelta eman zion bere gitarra riffekin eta ideia horrekin, hori ere azpimarratzea gustatuko litzaigu behintzat. Azkenean esate dizudana, Azkuek oso etxeko girua sortzea lortu zuen, da bastante gustoa garatu genitun. Eta koroak ere, aipatzekoa hor Metalioren eta koroetan nerekin batera, ez dakit hor nonbaiten entzungo dira, hurrengo diskan CD baita ere animatzen den koroekin. Hori da, lehenengo diska koruak nik bakarrik einez ditudanak. Eta zuzenekoetan ere koroak egiten direla baita. Artz taldea bere lekua topatzen ari da gure musika estenan. Zaila dago aurrera egitea, eta sarea eratzea garrantzitsua dela ikusten dute. Usten digutena. Post. Post doi da. Underground. Horren azpitik, horren azpitik. Ez dakit, estena ikuste dugu gaur egun bastante zaila dela kontzertuak eta lotzeko, eta bai kostatzen zaigula kontzertuak lotzea, baino... Nik uste dut gure taldeek beste edozein taldeek ditun zailtasun berdinak ditugula. Gaur egun, kontzertuk bilatzea eta lotzea eta hainbeste talde dago Euskal Herrin, eta hainbeste ez ditugunak ezagutzen ez dara, nahiko komplikatua dela da estena guztiaren mapa bat egitea, ez? Eta tokiekin ere berdina gertatzen da, toki asko dago, kontzertuk ematen dianak eta kontzertuk antolatzen dituztenak, baina gure saiakera ere nahiko eskasa izan da. Saiauko gea, kontzertuk lortzen eta... Sarea egitea da askotan zailena. Sare bat egitea kostatzen da gaur egun, igual hori zirik esatezunagatik talde gehiagi daudelako edo zirkuitoa txikia delako, edo ez dakit. Nik uste dut baita espazioak igual ez badaudela, eta ez dakit, belaunaldina baita ere guri askotan pasatzen zaigula, ez dakit ze kontzertuta jun, eta ez dakit hor belaunaldi ezberdinak juntatzea, guk askotan gaztenak, baina hoxe baita ere gustatzen zaizkigula estilo eta ze ezberdinak nahasten dituzten espazioak. Orduan pixkat zirik komentatzen zona narira, gure saiakerak baita lamuzkoak izan diala, ointxa adibidez kontzertu bat genuen aurrian metalio ez daukagu eta momentuz ez egingo, baina desiatzen ez, espazio eta inguruko talde ezberdin pilo batekin gauek pasatzeko eta kilometro gehiago. Desti saltzeko urteak dara matzatzu arrastaka ezertarako. Bitartean taldeak emanaldi bakoitza gozatzen du, entsegu bakoitza gozatzen duen bezain bat. Nik uste asmo nagusia behintzat niri guria badala hortik irtetzea, furgonetak kargau, eta kilometro gehiagia, eta pixkat hau zabaltzea, baina hori ez, esperientzian gatikan, eta leku eta jende ezberdin jola ezagutzeko. Kriston gogokin gaudela uste zuzeneko emateko.
Jo, ez dakit, nik uste edozeinen ondoan ibiltzea gala guztua. Vibra ona ematen digun edozeinen ondoan. Ez gea oso tikis-mikisak jendearekin azkenian, hori, Jorgek esaten da pixka da gotzatzea eta hemen kargatzea furgoneta eta kontzertuak ematea. Eta azkenian hori, dazkaun helburua da pixka dakauna gehiago pulitu, gehiago zuzenekoak gehiago landu eta kontzertuak ematea eta gozatzea. Azkenean hau egiten dugu, hau ez da gure bidea, ikusita nola panorama ez da gure bidea eta behintzat hori eraman dezagun gurekin, ez? Gozatze hori. Bai, ondo etortzen zaigu gainea deskargatzeko, egunen zehar jaso ditugun gauza negatiboak kentzeko eta bueno, gustora etortzen gara. Gainea elkarrekin egoteko eskusa paregabea da eta bueno, denbora desente pasa dugu. Ordu guztiak sumatzen baditugu, denbora desente pasa dugu hemen eta bueno, prest gaude denbora gehiago ere pasatzeko elkarrekin. Eta elkarlanenako prest dago dela, azkenean hori. Taldeekin eta eszenatokia konpartitzea gustatzen zaigula baita jende berria esaltzea eta hori. Tristeak, baino jatorrak gehala.